gara, liburu horrela aurkezpena egiteko, Cherpas... Cherche pas à comprendre. Daniela, cherche pas à comprendre. C'est bien. Cherche pas à comprendre. C'est bien. Está ideal. Perfect. Eta konflitzea da guerra, eta guerra izan dugu liburua, no se puede entender la guerra. Bueno, gaur, niretzako oso garrantzitsua izan da liburuaren argitapena, azken finean, beti itzen gendu pixka bat, eta daukagu gure herriaren memoria eta historia eta baina batzutan historia txiki asko daude eta guretzat garrantzitsua da historia gure herrian sortu den historia hauek ateratzea, ez? Eta kasu honetan, Begoña Urrutik egin duen lanak guretzako novela grafikoa edo, hau da, testua eta irudiak konbinatzen duen liburu honek, oso importantea izan da, eta ikusten da hemen jendea atzen bat bero bat etorri dela, eta gaur bi protagonistak izango ditugu, Begoña eta Gregorio, así que... Utsiko dizu behar, daukatelako azki izateko, eta ni pasatuko naiz kamerara, grabatu behar dugulako, eta gauza... Txokantia da gero, Iruñetik etortzea, Arizkunera ni presentatzea. Nire lehenbiziko hitzak dire, Unaiei eskertzeko. Lan hau badu, igual 3-4 urte inik eta bilinez argitaletxe gehiagotan, eta azkenean bera izan da ausartu dena hau argitaratzen, eta kontenago berarekin. Eskertu behar dut ere bai, Miguel Ángel, Jose Miguel, nola da, Elustondori, Anjono Lariagari, Arkaizkan hori, eta Pipi. Niri gertatzen zait, dibujatzen bai, baina kostatzen zaitela idazia, eta lagundu diate honetz. Nondik segitzen dut. Nola hasi zen proiektu hau? Gure etxera llegatu zen Elustondo. Elustondo da, idazle da kazetari, eta etorri zen aitengana, elkarrizketa bat inzion, eta atrazuen berrian, erdialdean, bi orrialde bere historioa. Gure etxean pasa zuen ordu erdi bat, ez gehiago, elurriten zuen eta bere bazaien etxera, eta ordu erdi bat berakin egonta, eta zuen reportajea handi bat. Eta gero berarekin emailez, berak errantzaten eri, zu baduzu historia bat kontatzeko, eta bai, badakit, eta enakien Manuela historia bat kontatzeko, baina banuen enakiela idazten. Eta niri Elustondoren lana, gustatu ziziten hau niz, porque nik berrian hileitu aitek erten zuena, eta nik ikusten nuen aite. Batzutan euskararekin gertatzen da, bai estandarizatu behar da zuzendu ezak zer, baina azkenean galtzen da, ez? Eta Elustondotik gustatu zeiten hoi. Aite elkarrizketatu eta nik lehitzen nuena, sentitzen nuen aite zela. Eta orduen, berak errantzatela, izuk historia bat baduzu, kontatzeko eta kontatu behar duzu, nik egan, bai, nik kontatuko dut, baina zu lagundu behar didazu. Eta, Elustondo hartu nuen lepotik, eta pena ez dago hemen. Eta hola hasi nintzen, liburu honekin. Gero, baduzu kontatu nahi duzula, eta baduzu zure trebetasuna, baina nola kontatzen duzu, ze liburu klase egiten duzu, nola? Nire eskutan garai hartan egon zen liburu bat zela Fil de Rojo, zen katalanez dagoen eta formatua zen nola. Zen, tapa gogorrak, ziren irudia hola doble pagina eta zati batian beti idatzi txiki bat, ez? Eta, nik ikusi nuen, hau da nire manera, hau da nik iten aldutena. Eta orduan nuen, kopiatu nuen zera. Fil de Rojo hortan kontatzen zuen, zen katalanez dagoen, eta zen gerrako istorio bat, zen aitatxi bat kontatzen zuela bere hilobei, gerrako kontu batzuk, eta hola, simplemente gure bezalako istorio bat, baino hangoa. Eta hola, gustatzen zait ere bai formatu hau, ze gehienak nire naiz historialaria. Nire buruek ez duen baten urtako. Lehitzen dut historia liburu bat eta gaten zaizkit, eta pensatu dut hemengo gehienei ere bai. Eta aldiz modu, hau oso bisuala da, datu gutxi, letra gutxi, baina gure historia txikiak kontatzeko, nik uste erresa den. Bai.
Orduen nola, erabaki nuen liburu klase hau egitea. Eta zergatik sartu nintzen salsa hontan. Hau nitzaldiz, pentsatu dut hau zertaz nahi dut kontatu historio hau. Hau nintzen da pentsatu dut, jendia izin porta zaio, ez? Neri bai, zen nire ite da, eta bale. Baina gero, bueno, hau da nire historioa, ni kontatu behar dut, badut, aitetxi bat, eskapatu zena Frantziatik, lehenbiziko munduko gerratik, torri zen unet. Horiek ziren, zen Durruti lehenbizikoa hemen. Baina, etzen bakarra, hemen zenbat bazien nolako. Arizkunen beria bazien andana bat. Agerrekoa, kortari, erratzun zenbat zineten. Hainbeste. Kaleta, kiskilata, hainbeste bat, hainbeste. Bazen hau niz. Kuadrilla bat. Maneix da. Maneix, hola. Hola, eta gero torri ziren, nola horiek, errandu, eta aitetxi bat badut handik etorrie. Gero tokatu zaigu ere Frantziako gerra, Frantziako gerran ere gure familiare egon zen. Hemengo, ganden egonean egon zen Mariakin solasean, Maria? Estuvimos hablando el día pasado, oroitzen. Bai, eske, azten izela hitz egiten jendea dinekoakin, denek bat dute historioren bat kontatzeko. Eta Maria kontatu zaten. Hemen denek. Bai. Arizkungo, ez dakit zenbat bazirela hilek Espainiako gerran. Eta berak bazuela osaba, bazuena autoa, ez? Eta gaten zen frentera, eta kartzen zituen hango hilek. Bai. Gero kontatu zaten ere historioa, ez? Gartzaingo historia bat kontatu zaten. Bai. Tabernan gizon batek kontatu zuen bere semia ez zela gan Espainiako gerrara. Eskapatu zela. Eta handik egun batzutara gizon hori hil zuten. Orduan baitu gauniz historio, ni kontatzen dut hemen, baina kontatzen dut gure historioa, baina badira inberti historio. Bueno, eta azkenekoz, badut, aitetxi Espainiako gerratik torrie, badut, osaba bat zauten ez dutena. Eta berak ere zuen zautu, bera nahi zaharrena. Aitere kolpat bezen. Unen aitek ere bazen. Unek ere bazen bala bat. Unen aitek ere bazen bala bat sartu erte. Eta gero dut hau. Aite. Anai, Anai ere bai? Hau. Anai hemenkoa. Espainiako gerran. Hau, 20 urtekin hartzen dut etxetik. Euskaldune hemendik izan arra. Bai, gantzen Iruñera seminarioera bizpir urte. Gaten dute... Ustemen panorama, nola guazan? Gaten dute pauera. Bueno, gaten dute etxetik, total, 3 urte pasatzen dire, eta 3 urte pasatzen dire, kailagatzen da etxera, paraplegiko. Tartian sartzen dute, gerra batian, engainatu, ze orduen ezen gerraik. Mantenimiento del orden. Mantenimiento del orden. Argelian ezen gerraik, mantenimiento del orden. Eta astero tortzen ziren kajak eta kajak gilekin. 80 cajas semanales. Astero, 89 kaja defuntuekin, eta Argelian ez dago gerraik. Zenbat urte pasatu dire aitortu arte Argeliako guerra? ¿Cuántos años han pasado hasta que han reconocido que hubo guerra? Allá. Yo qué sé. En fin. Eta hau bezala, badire ez dakiz zenbat mile euskaldun, Argeliara igorri zituztenak, eta karo da, Argelian utzi, eta ja, urdekeri hartan, han sartzen dututen momentuen, ja zara konplize gerra hartan. Osea, ikaragarria da, hori. Itxasora gaten bazate, bada, arribetan, eskualdune, hemengoak, izenekin, piztu inderra, eunte gehiago, eunte 50. Hemengoak, Eunta 50, 130 muertos hemengoak.
Aparte... Zaunek, zenbait zaunek eta launek. Arrun launek. Ba, ez zu guaduzu. Launek? Ongi launek, arrun launek. Kontatu. Izena? Eta nola? Bidar, Jean Bidar. Azparnen harriek usten baize ondarra. Jean Bidar. Ez zuen fitxikalek. Atentatu bat izen zuten, jauzi intzue kamionetik, belaune txardeatu, gangrena, jauzi, hankamozto, gero oitiotik, al otro barrio. Zautu nuen, Parisen zautu nuen, arrunta eskidetu ginen. Bestu bat hemen da txainekoa, zera, aquella conductora que conducía Edu Igis, hain semia, Lulu, baitzen, Lulu inanaia. Haunitz. Orduan, gaten dituz, eta nik dutena sensazioa da, Argeliako gerrakin, bueno, ez dakit. Nik haunitzekin solasean ogartu naiz, Argelia existitu zenik, haunitzek ez dakitela ere. Ni susuma dut, ez dakit. Frantzian dako ezote den pixket historio ilun bat, lotxamangarri bat, eta ezote duten pixka bat. Eta hemen Euskal Herrian ere, ez dakit. Hementeko, 20.000 txu gazte galtziren arat, 140 hil ziren, eta aite bezala kolpatu... Nigan ez dut fitxik ikusi. Ibiltut guardiek, patruliek, denak gintut, eta tiroka naiz aizen, ez dut sekulan sentitu. Aitze gintplenaan, pasten zirela, terribliak, pasten zirela. Gero kolpatu nitzela, gogartu nitzen, ze pasten zen. Kolpatu nitzela, egan. Lehenigan Argelian. Itzegin fortexeagoa nahitzeko. Hospital zibil betian lehenik, enpatu zarguten, eta eskatzegin mehen, hanburu egaldu nuen, nibil nintzen lurrian, eta bueno, gaizki, eta egarri eta urik etzenan, eta nada, zero, kompletamente. Hango personalan ikusten nahi zuten, al otro barrio gantzaien inala fitna. Gero, hospital militar batera. Handenik ere oekixo. Gero fite pastu zataten, 13-14 egun, Parisera, Valdegraz. Hospital de Valdegraz, hospital militar bat, anu hartu nintzen. Animaleko sala, bazien denetek, hankamotza, besomotza, gerriak, aurpeiek xeatek, eroak haunitz bazen, eroak, lokos. Gero handik, eguerriten, los invalidos. Tan ja klasifiketek. Paraplegikos, tetraplegikos, hemiplegikos. Animeleko salak, danpabetiak. Beste sala zuten, hankamotzak, besomotzak, ezik ezer. Beste sala zuten, auspeiek xeatek, itxuek, hano hartu nintzen zertzen gerra. Ana, torri hartio, zero, nada. Hau Parisen, zautzen duze os invalidos de Paris, edifizioa. Handago Napoleon sartue. Bai, handago. Urek askezerreraino betia, lehenbiziko munduko gerrakoak, bigarrenekoak, indotxinakoak, argeliakoak, dena sailkatuek, zoguan bezala. Eta lehenbizikoa, le poilu, los peludos, bigota hundiotzokin, dekorazioniakin, poloinekin, joder. Hoi, lehenbiziko gerrakoak, poilu. Paraplegiko bat bide zaututut paraplegikoak. Paraplegikoak hiltzen ziren orduen, ez zen bizitzen. Bat zaututen, eta hemengoa, tarbeskoa, hemengoa zen omeiko era. Eskik izan polite. Argelian horiek izan ziren, paraplegiko gelitzen ziren, lehenbizikoak atrazioak gizik. Ordura arte lehenbiziko gerran Indotxinan, horiek paraplegiko gertatzen bat ziren, hiltzen ziren dena. Izan ziren lehenbizikoak. Orduko ja bazuten medikoek ikesio duke. Gurutxe gaten bali bezena, eta kurek itera. Iten ginten montainak, mendiek, zelulosak. Eta desinfektatu, iten ziren sueik indoik ere, gasa esterile, errea. Nona errea, eta ordintxo, eta errexo, eta zafla hondi be pato, eta lau doblein, eta pato pilen, eta geho beste pilen, eta haitzegin, enfermerekin josetan. Launtzen. Jotortzen zen mispipi, noiz epinke,
Mispipi, hoi fuertia da, Mispipi, historia fuertzen da. Pixeikin te problemak izaten dugu, pote handi betean, 3 sonda, la gorda, la flaca y la mediana. ¿Cuál te meto a ti? Bai, euren dako, handa desinfektatzen ziren denak. Aitu duze, hortik aitzen duze. Ordenok, bonjour eta bonjour, eta moi l'apetit, no, txala. Hola zen. Hazien mutikoak nigarrez, bersazo gitarraekin kantuz, eta hoi urte, oite bide, oite hiru, oite lau. Hola zen. Pastu da. Polita kontatzeko ere nengo, nik aldinatzun nola enteratu zinen zure aite, porque nuen aite ere lehenbiziko gerra izan zen, terriblea. Hilek lurrein gainen eta biziek lurpean, ziluetan. Terriblea. Zu nola enteratu zinen zure aitek? Nere aite zer? Nola pasatu zuen, ze kalen historioa konta. Ze kalen historioa. Gure aite eskolan ibili zen Franko poliki. Egon zen dantxainean bazen kolegioa, bazien fraileagor. Mikelen Bordan bazien fraileak eta eskola bazuten, haudanak eta baitire, hor non baitere, bai botai omen daude. Eta aitek, aitetxik bazitpe lurrek eta posizio neon bateko nekatzaria zen, denborartako klasea. Ondikoak hor ziren, eta eskola pixket bazuen, eskola franko poliki, kaligrafia unizitzen zuten, letra polite zuen aitek biziki. Eta hauniz analfabetoa zen, euneto eskapatu zinetan. Bai gorri hartu bazien mendioetakoak eta analfabetoak eta tortzen ziren, gure aitengena konsuletik eta kartak behaztialek eskribitu, eta aitek eskribitzen laguntzen zen, eta han egiten zuzten kalakaldiak. Lehenbiziko gerratik eskapatu zirenak... Barridia baginmen, hanka beltzekin. Hormatu egilie, beltza galita ziren, nazako beltzekin. Zekale. Bueno, haitu duzu erratzen. Joanes Zekale, karo hau txarra, sukaldean nola lengo zarrek entzen zituzen zapatak, Zekale zangoa beltza. No, gero... Gerrane hormatu. Enteratu nire aitek atenzaten gaztian itzela, italian itzela, Gazparnera. Urtean behin edo atenzaten. Eta noartzen itzen, nola besarkatzen zuten elkarri, launek, gerran ibiliek eta historio. Bazuen zapateroa zangoa motza. Eta arrunta eskiria eta gaten zaren gana, eta zapateroak zapataparea aite indeko. Aite espainetik anorduko zapataparea eskuzinek. Errealu. Bizi zutenek, gure gerra terriblea zen. Oken etxazen pixket zentro neuralgiko. Espainiak o Frantziako gerratik eskapatu ziren guziek, haunit ziren analfabeto eta haunek bat zuen eskola pixket. Edozein karta, edozein gauza, edozein berri jakin, unen aitek bat zuen eskola eta edozetzen unet. Kartak iten zitpen. Hazen erratzun bat Gilen izena zuen da. Gilen? Gilenek bat zuen mando bat. Gilen analfabetoa zen, baina entzuten zuen, bazuen radioa eta radiotik entzuten zuen, eta gure bazuen txikitzen zuen historia. Eta Gilen kasualidadez beti biltzen zen, mendibilen, mandobilen. Gilen mandobilen. Non da Gilen eta mandobilen? Eza izan zen beti, oken etxe inguruen. A ber, eske horiek ere ziren desertoria. Horiek ez ziren sartzen Frantzian ere, Gure iten janaie del 10 era. En el 10, 20 años. 10, 11, mili, soldado. 12, 13 etxean, 14, 15, 16, hilartio, gerran. Aite, 12 zen. 12, 13 mili, 14, 15, 16, gerra. Pimpan. Eta gusten zuen, hiltzen, eta arrebare bat zuten azparnen, etxekoa arrazen, eta banik emendik Espainiera, hilko haitia, eta etzakela gastok erikin, biziko haituko mena elkarrekin zen, bazuzten etxak eta lurrek, bazuzten, modue bizitzeko, orden. Eta betiko omen situazion, gaina antziren, eskualdune gantzien, berdun, berdunenko onju aztan. Berdunetik arras urbilile da, osaba. Eta anai zielai, bi anai elkarrekin, tiroka, anai lurrera.
Mor por la France, zure, terminau. Orduen, aite, azparnea torri zelaik, arreba fitxik erran gabe, eus erran gabe, sosa bazakin non bazien etxean, atzabarba sosa hartu, tapa, itxasora. Itxason bazakien ora izan zen jende pasatzen, hartzaine, eta zenbatean gain hau, eta Espainiera, eta unen bestetan, eta toa sosa, eta venga, aitzakunera, beheko txiko hor da. Handi bozateko fondar, beheko txiko hor da jendez betia, handik eska bat pek, eta beheko txiko, gero, inarbilen aizela etxe bat iten. Pues, arat, niri plater bat hilar mateman aize, nik init plana, jornalik eta letxeika, eta euska bat, a vivir, sin más. Son cosas duras. Gero ama zen senarra galbe, orden, berriki. Eta enamoratu zire, eta handik heldu gara, durrutian dena. Durruti peligrosoak, ez dakit badakizu. Hoi ez dakize, baina hoi hola da. Hoi, zaharroi badakite, bai. Soldaduan ikin ledaik, anai egantzelaik soldadu, bai, residentzien den hoi, polizie. Galdeta. Nigan izere soldadu, polizie. Bestetara ez, baina negara gana bai. El famoso Buenaventura Durruti. Ez zaitu. Ez zaitu, Espainiako Gerrako... Bai, anarkista, viva Durruti. Anarkista. Gure familieko zen. Arrun familieko zen. Ze Gonzala bi? Pues gauzo kontatzeko eta ez azteko induz. Entzut liburua. Nik ez du jeus kontatzen al, baitu zemen Elizondon, baitu aitzakunen, argilean ibiliek, tiroka izenak, zanpaka izenak, aurrekilek, de todo. Nik haunitz, arras haunitz. Denak, hoi guzteko motiko duzie. Orduen Argeliera ezgateko terriblia bertzen. Iban laune kitua, bozaten eona, aite. Lau aurren aite, soldadu ezgateko. Soldadu gantzen. Argeliera etzen gan, Argelia ez zuten gan ure. Baina lau aurren aite, egartu zuen kito bat 3 aurrekin, eta bera bestuat inazi, eta lau aurren aite zen, 20 urtetan. 20 urtetan lau aurren aite zen. Armenda iztar bat, jonko altza, zangoa mazmo, olako puske bat beste baino jaurro. Baina, antzen Argeliera, como todo el mundo. Martxak eta manazbezen, esteko mine bazuela eta historio, eta ez nago ibiltzena, eta baina, anan, eta almazen de las ropas, abi eman. Hola zen. En fin, pues hola. Il faut pas faire la guerre. Azkenen finar titulua udaren kontra da, ez? Bai. Zue historia duzu, baina, izpide bezala, ez? Bai, titulua da, unei galezen diozu eta zein zinena edo, zertako edo, zer edo, ¿qué hacías yo? ¿Por qué esto? ¿Por qué? Je sais pas comprendre, no busques entender. Nik golpatu nintzen egunean, de guardian indaon. Gaizki. Aitzineko gauen hemen, zera, guardien. Eta guardien tondoen abermen formatzera. Baina goi askirean ja pixket veteranoak eta guazin desayunatute gero egin gitu lanera. Gaide pleatzera. Eta izte liste pastu zuten egun hartan, eta durruti falta, eta durruti bezala bestan danat falta. Eta aliatu ginelaik bueno, eta estion nola etzineten hemen, eta guardien ginen, eta desayunetan, eta ez tegizilen nik unetorri behar dela. Ondoko gunean, asaltar. Guardia otra vez. Par punición, castigau. Guardien, jamungo izan torri, orden ganginen formatzera, gero desayunetu, eta gero asaltar. Bi gau luin gabe, ja asaltar. Haina salto tresna bat zen, arrun tresna zen. 3, 6, 9 avion. Avion bako txago itamar mutiko, 30, 60, 90, pum, animeleko zera, giri gai eta laun betorri zaiten kontrara, osea, parakaiden kontrara. Gero atxi zuen unen airia, eta orden airia etxite behiti. Otamen sokorrokoa, baino berantegi zen, behitik eginen.
suelo, la columna. Mi busque ez, baino. Historia. Uste terdi. Argeliako. Argelian, septiembre 13, amairu. Xantza izen ginen, avionian, garri. Osa, atraso dugu 2 urtekin, eta itzuli etxera 23 urtekin, eta... Parisen hasi ziren ja. Zertako saltatu dut. Saltatu? Gerra? Haciendo tonto? Saltuak intut nik? Entrenamiento ezala, eta gero tokatu zaititia saltoa itezuzten ofizialek, itezuzten maniobrak, eta gaten ziren pun, eta gero maniobrak inbehazuzten, eta guk uzen zuzten jauzin, eta avionagan, eta guk giletik mutiko handanat, behar ginpen, eken paragaide bildu, piletu, kamionera karri, Argeliako gerran, parakaidistak izan ziren, osa, gerra zen, eta parakaidistak izan ziren, eta legionariok izan ziren arras gogorrak hango gerran. Claro, argelinoak ez zuten emboscada, ez zuten Frantziak bazuen armada, armada bazuen pilega. Ni beti oroitzen naiz, ganginen bizpiru kamion, eta kamion eskolta gateginen, mutiko handanat, Xerxel bazen, Xerxel kosta besteara zen, playa bat, eta bazien. Eta utzi ginpen, zerak, kamionak, deskargatu ginpen, hango mutiko egin zuten salto, eta gu libre egon ginen, 3 ordu, 6 bat ordu, libre, eta bueno, eta unet, eta playara izten bat, eta zerbeza ateratera, eta historia, eta karriketan, eta mutiko txarran dana bat, jostetara izi, bezala txitxe. Leberreruz, boleta gorri, eta esterka sartu ziren, orden bensatu nen, okola handieneko, ze pastute da hemen. Gero gaten ginen, zidi belabezera ere gaten ginen, antzen legionia. Gaten ginen. Gaten ginpen parakaida, gaten ginpen, eta eskolta gainen, fusilekin, aldik kastutxoik gabe, hoi ere bada, fusile eleantia, garbi, eta kastutxoik ez. Xerxepa kompra, ez du komprena izan, hoi. Kolpatu nintzen egunean, guardia inuen, leku aski peligrosoan, mundiz gauze pastu zirenan, Filipe Bilet, eta fusile derra, kastutxe baritu, batxiek, por si acaso. Eitzen guain eta bazita bat tirokazi mehenik, armik gabe. Arma bai, baino kartutxoik ez. Eta gero laguntzek eta hola lortu zinten, Frantzikoak uketzen bazuten gerra bazela, gero ere... Otra historia, más dura. Laguntzek? Pues laguntzek dortzen zen medikuet, eta iten zatuten, anetzan, eta... Zer bat, nieto, xixta. Zerbait, valorazione bat, eta 100% más 1 grado. Gure sozian heldu zen, mandezagun 10.000 pesetas, mandezagun. Eritzen de acuerdo, zendako launek eta gusten itpen, nire zela, eta ize gehiago azutela, eta ni gutio, eta eritzen batekin tebertzekin, asistenta sozial, eta iztu, eta hay que moverse. Inuen reklamazione bat, eta resultadua, el grado que me habían dado, gure kendu. Gure fuera kendu. Eta izitiko mutiko haute gaindu, pepino zoko egitera non baitera, ontze eginten non baitera. Eta, gero, ibilite buelta, eta harpatunen abogaduet, judia bat, harpatunen, eta 10 urte, pleitute, beti, galtzen nuen, pues nada, tranquilo, palante, eta azkenean idazi nuen. Teldu baite, iruetaik, osea, 10 maten bazataten, merezi nuen 30. Triple. Me daban
me pertenecían tres. Nik idazi bari mediot, gobierno francés, alguna pequeña razón tendré. Hola zen? Hola zen? Amar bueltaka gainera. Doiz nahi paisera, Diru galtzen ere, bai, gutxi irabazi eta diru galtzen eta... Eta harrek gainera abogaduek, abogaduek gantzuen paketon bat, baina nik eldin donitzen konten, normal. Harrek pausu guziek kobratzen zituen, pausu guziek kobratzen zituen, galtzen bali mezuen, harrek ez zuen juz galtzen. Idazten bat zuen, tanto por ciento, había que darle. No, son historias que son así, hola diré. Pasto. Haitzen dugu, Sirien, ez egin horretik, han daudela, baina... Terriblea da, Uste duzu batzura bai, memoria historikoa behar da, gero, jakiteko eta eziteko berra iman ez du deustako balia. Nik ez dut informazionek gutxi zen dut, gutxi. Orain, adineko jendea, tranquila, umeak eta ziek eta eskeritzen duzte folieto batzuk, eta lehitu dut bide. Bide bat, hemengoa da, Donianekoa, San Juan de Luzkoa. Bizi da gizon hori. Ez du zautzen, baina badakit gizi dela. Eta horrek eskeritzen du historio bat, osea, bere zera. Eta bestea gaur obispoa da, un seminarista en Argelia, un seminarista en Algeri. Eskeritzen du. Egiten zuen egunero eskeritu zepasten zen. Gaur, tanto, bihar, tanto, eta zopan zauzken. Eta horiken horreiteke animetuik edo kontzientziek erranik, edo gauzo bihazti jakin, herriek bihazti jakin gauzo zepastu den Argelian. Atratu liburu etzuk, eta ez aquello, aurrekin, handrekin, cosas indecibles, ez tiene gastenal. O sea, ya han pasado. Pasan egin pasan. Zerezten du, gure kulture bat zuen, egantzen soldadu Manso, estudiungatik eta Manso xo gantzen, eta bazipero itela borzurte, ja formatu ezen motikoa pixket, eta beti aurkiail bat, neska aiste batena, aurrebetete historio, eta aitzindeli Gernazion, kapitaneko ez tegino, vigilezako imotiko eta aurroi pixket. Aurre zen, el juguete de la armada, tornete txitxitxe, paperet, osea, jostetante historio, eta eskusten, eta erten dio enkargatu ean zago nahi. Aurrure, ez txek egin ikusten, ze, t'en fais pas, ez zailo gupetu aurreta, gure mandizka bitirota goteit, sasire. Así de sencillo. Si ha contado un obispo, si miente, gezurre estan bali medu, pues erraindu gezurre, ez dakit, nik egia deno gezurre den, nik ez dukusi, baino. Oso gulokoa lehitzen dire, eta lehitzen dire kada kosak. Ze kontza? Segitzen dugu bizitzen. Bizi gara, baino, eta higa kantuz. Zein behar du. Escuchar muchas cosas he hecho. Launek, oitzea. Orden, Frantzien, ez ziren, Espainien bezala gaten soldadu den batean. Biletetaik. Bilete, enero, febrero, marzo, abril, maio, junio. Eta eskumaldunek, eta izte, oitzea ez eta mutiko gure, eta zigen nongoa, eletakoa, zigen nongoa. Pues ari indizkatek, bibegi katra, edo, bueno, más cosas. Baina hori dena zikinez, Argeliako Amalaueko gerra ni lehitu dutena, olai baite 14, 16, 15, 16, centenario eta tal, folieto batzuk eta lehitu dut txail bat eskualdunek zerian. Baina, joder, zira, alemanen kontra, gure kontra eta alemanen kontra, pim, pam. Baina, Argeliakoa zen, de golek utzi zuen Argelia, baina nola utzi zuen, eta ze jaleo izan zituen salanta, hemen barna jurizien eskapatuik eta bazuzte animeleko finkekan, berek edo aurridek edo animeleko hastiek eta aberatsa zen, bazen matxa eta bazen aunitze gozea. Matxa, gasa, petrolioa. Asi mesa hau, petrolioa, punta pala. Rico aquello, riquísimo. Y así. No puedo decir más, porque no sé más. No sé más. Gero launek, Parisen andan bat, launek askidiak, hartzunta askidiak.
Hau bezala euskaldune Argelian, gerran. Eta Kamerundar bat, eta Senegaldar bat, eta... Zein ziren horiegan. Afrika... Kamerundar batekin patu zataten habitazionean. Gure kalamidadia. Uno de Kamerun. Gure hotzak, eta kalefazionea tope, eta ni izerdi uretan, eta... Ez zen mutiko aizpa, mutiko narruntona, mutiko majoa. Analfabet bat ziren, tortzen ziren eskak, eta itzen ziren maestrak edo voluntarioak izin ziren, eta itzen ziren ikesten, lehitzen, eta ikesten lehitzen ziren. Eta etxekoa jakin zuten minartu zinela? Etxekoak? Bai. Segiden. Segiden. Bai, karta. Karta. Bazuen lehen guzine Parisen. Uste terdiz, bizite bet familiekoa. Exposizion agrikola de Paris, gantzien zaptuak eta gasnak eta hartut. Gantzien. Bien nahi eta aldakotx, Javier. Irbe. Los tiempos. Zerekin gain ziren, etzen sosek. Etzen sosek. Zer denbora egon ziren Parisen, minartute? Uste terdi. Bai. Goizetan dalkete pego, gimnasia, rehabilitazio, natazioa egiten ginen, inerike, eta todo tipo, masajes, eta todo tipo de esto. Atxaldetan, gehienetan libre, pelikulat kustera, edo pixket paseita. Triziklo batekin, ni baino defenditzen izan, Franko Polikit triziklo batekin. Torre Eiffel, pin-pina, eta gure. Launen kustera bai, balde grazera, tekine. Tekine. Parisen gaten zinete zinera, eta besten bat... Bai, ni gaten izan hau niz, laun betekin, zendako paraplegikoak koduzitzen zuten, eta sila derrueda atratzeko, eta ni manejatzen izan, altmen bezala, zaparka atratzen menik, eta pelikula guztat, historia. Zer gandu zazion? Gau pasak ere intuztu lezukan. Joder, hoi uste intien, bospa! ¿20 a los 20 años, ¿qué vas a hacer? Bai, bai. Gaten ginen eta anarpatzen ginten, restaurant bask. Pusiar dio zer den hemen. Bazin honen eta faltzera eta. Igual hemen goien diak, hemen dik eskapatpek, hemen gerratik, gerriak, kemaut, pero. Gerrak eta bien. Ni beste naz. Jendea Franko kusiut ni baino makurro. Kusiut motikoa dilinden. Garzer. Desesperau. Orgau. Ni animo izan dut beti. Morala txikut beti. Hasta la fecha. Ya veremos, a ver. Cantáis. Hoy se hartó, ya se jodió, y él cantó también, porque ya... No, todavía no. Oñigen ez, pero... Aizu, nahi kanpeta barri denez utkus, aitzen. ¿Qué voy a hacer? Tengo aparatos. ¿Beharko? Sí, de la guerra no hagáis la guerra. Nadie, tú tampoco. Neol, no hagas la guerra. Haz otra cosa. Todavía no. Launek iten ginpen, launek ba ginpen, mutikoa guai hiletire gehienak, baina launek una... Mine gerratzen ez dut olako launik, epezalakoik, izkunen erez. Os cuento, uno de Moleón era hijo de papá, era ricachón.
Y desesperado, tenía ganas de ir a casa, pero todavía no le venían sosik ez zuten oino kobratzen, ez zuen kobratzen. Eta baina bertzu bat hemen zudairekoat, ez da zudairekoa, baina zudairek eldeitpetzen. Eta motikoa bazakien, sinka, rondo, color rojo, no sé qué, no sé cuántos, erosi nahi ez zuen, baina sosa tortzeikin, sosik etzen tortzen. Bueno, etxera nahi hau. Joder, karo, baina zen hau, nola gain hau. Ba, to txeke bat, hautperosteko. Beste txeke bat, arzon de pox. Duxek. Dinero para gastar. Bi txeke. Eso hay que hacer. Hay que hacer. Tú ya me pagarás cuando puedas. Dinero para un coche. Eso quiere decir que había... Dinero para un coche y dinero para la bolsita. Toma. Nik ere bai, laun Bueno, beti... zuk ere. Zuri ere bezkoz. Nik ere bezkoz, utzi nion caución. Hizo un préstamo en un banco, pero sobre algo, y él no tenía, pues yo tenía las fincas del padre, las fincas del padre, caución, o sea, caución da... ¿Cómo se dice caución? Garantía. Garantía. Hola. No, eskideak iten ziren hona bai. Hil dire, gehienak hil zaizkit, bakarra auto bai paisen. Paisen más bueno que el pan. Más bueno que el pan. Ahí está. Toda la vida en el hospital, Toda la vida. Porque no se puede salir del hospital. Todos los días curas. Kurutxe kustuzu ezurre kustutu nik ere, Eta haunitz. Ezurre ba. Paisen oa izuek enfermeratzate, Neguen ez, bai uden, denbora beroa zelaik, karro batzutean, purdia gerien iduzkien. Gure zen ziren, gure tu edo, antxikitzuzten. Soldaduak kanpoan. 15-20 carros, así, con carros, purdi hoitit, iduzkien, txiki, ordo pareat, oído, historia. Uliek endo, las moscas, uliek endo. Oiten da gaur. Lo de mis pipí y eso, y no existe. Kuraskon zerekin hartzen zenuen supermerkatu? Joder, éter. Con éter, sí, al de Mogoleón tenía sentido. Y viene la enfermera tranquilamente con el pote y me cago en la éter. Chilló aquel. Éter para quitar. ¿Se consta? No puedo contar más. Arratzure vuelta? Eta din horrekin eta hola? Arratzure vuelta. Con 2 caballos. 2 días. 60, 70, 60, 70 por hora. Pum, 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 pum. Como el txestekin? Zuko txekin? Y luego, pues, jautiak, iufi, bai, bertziak. Ni horratu, Hay que pasar. Se pasa. Ahora, todo esto de Argelia es terrible. 14, ¿y qué sería? 39, 14. Eso. Alemania nagusi ziren aize. C'était plus costaud, les Allemands que les Français. Encore 14, la malheureusement gehiago ziren. Ziloa kristoi ziloa egiten zuzten. Zer animireko. No os puedo contar más, no sé. Are badu, Andoni badu. Beti. Zu baduzu aite ibili Espainiako gerran. Espainiako gerran. Gero Espainiako gerra, eta aite unetorrit, hemen patrulle, eta karabineroak fusilekin, eta eskupetarekin, eta eskupetik ez zutenak makoteekin, antzarazteloekin, patrulle egiten, magilekin. Guaite izena, ditorrit.
Denak, Berroiko. Mantxoren aite ez, zarreaukoa, aitetxe. Mantxoren gustu metuto, aitetxe. Mantxonin aitetxeko, aite ez. Baina aite ibili zein zen, hemen aizkunen barna instrukzioni egiten, makilekin. Pelaio. Hola ziren kontrako. Espainiakoa ere izin zen terriblea. Espainiako makurro, entre hermanos. Hemen entre hermanos. Entre hermanos, empieza a Indochina, bezoat. Izan duri laune arrunta, laune Indochinakoa. Indotxinako lagune bizautu nuen, terrible. Terrible. Hor gintzuen Lourdesen un centro de diálisis. Que ya se ha hundido ya no hay peregrinos, ya se ha hundido eso. Pues hoy Indochina en Dien Bien Phu, bazen on baitere, pim pam, una bomba, le desplazó la columna de su sitio, o sea, lekutu zen, bazituen gehiago golpea besoak eta iztu eta xeatpek, eta kolumna, zuzu sentitzen ja, eta lurrian zaude, eta aitzinet, hau, bitiro man beharrean, baion eta puerti sartu. Hileu berdi, baion eta puerti sartu, tia palante. Eta gero, gerra dalek eta pego, pim pam, gero frantzak aitzinet, mekauen auguria, eta unek asartzeik. Eta atrasek gero, eta motik horrek, guai errein duze, Bai, atrasen. Tetraplegiko. Atrasen, paraplegiko. Hasi jarru da? Ezen tetraplegiko? Desplazat bezuen. Eta gero mutiko hoi, peregrinazion a Lourdes, internazional, iten zen urtero orduan, animelia iten zen, alemanak eta torzen ziren, hainbesteneko nazionetako torzen ziren, militarrak torzen ziren, oizpuekin torzen ziren, hori iten ziren, bataioak eta konfirmazioniak eta iten ziren hor. Eta zerak, parakaidiste zen, launek, brankardier, kamilleroek, gatun zuten, inbertzuela kompleto dena, bizinek eta denak inbertzitzuela Lourdekoak, eta piszinera gaten zutelaik, kamilleroa irristetu garen naranjazalean ez dakiz zertan, eta mutikoa lurrera. Eta kolumne behelekure. Kolumne behelekure. Eta nik zautu orduko mutikoak ibiltzen zuen makilbet, baino, sin más. Sí. No, cirujanoa gerten zakun, lo que los cirujanos no hemos podido, los camilleros nos han solucionado. Los camilleros. No, eta arekin zuen, jaketa oipastu zaiten, bai laundu, eta torsten zen, peregrinazioan eguzietan. Baino, gero hasi ziren riñonak, gitxurrinek, ez martxatzen, bat ez martxatzen, gero bertzia, gero dialisis eta patati-patata, eta azidentot izan zuten, leherrine ordenak dialisis etzen horai bezala. Dializetute, oten zen egun beta, zero, leherrine. Horai, haize moderno da, afera. Eta antzien kataplun lurrera, osea, jaketa oipastu zen, zerbait egin behar zuela, eta intzuen zentro de dialisis, Lourdes izan zentro de dialisis. Busco dinero handik eta hemendik eta hortik eta programa intzuen. Zentro de dialisis, que este verano he ido, y aquello está a soñe eta zarza, eta... Íntimo, amigo. Íntimo. Hemos hecho noches de parranda y todo con aquel. Gauz y parranda anta ibili gara, Sí.